Elkarmedia software garapeneko enpresa bada, 27 urtetan ari garea lan horietan. Orain 30 bat lagun gara, eta horietatik batzuek, hemen ikusten duzu sede honetan, eta beste batzuk Azpeitiko sedean lan egiten dute. Gure lanik nagusienak, lanik garrantzitsuenak, 3 motatan sailkatu dezakegu. Batetik software garapena, neurrira, bestetik web garapena, eta hirugarrena esan dezakegu, zibersegurtasun inguruan dauden hainbat soluzio ematen dizkigula gure bezeroei. Gure egunerokotasunean euskara erabiltzen dugu eta besteen artean garatu ditugun plataformak aipatu dezakegu, Inika dagoela tresna bat harremanak izateko Euskal Herriko ikastetxe multzo handi batekin. Eguneroko harremana beraiekin euskara aipatu dezakegu, euskaltzaindia gure bezeroa bezala, beak duen garrantzia euskararen inguruan eta hainbat editorial. Editorial horien artean elkar munduko hainbat plataforma guk kudeatzen laguntzen diogu eta baita ere jakin aipatu dezakegu. Enpresakin badugu baita ere hemen inguruko gertutasuna eta euskara da guretzako beraiekin lehenengo hizkuntza zuzentzen garenean. Hartzen ditugu gazte hauek batez ere hurbiltasun eskaintzen digutelako, bai ikastetxeak eta baita ere irakasleak eskaintzerakoan gazte hauek zer egin duten, zer egiten ari den. Guretzako talentua erakartzea ez da oso erraza gaur egunean, ditugun proiektuak oso exigenteak direlako. Eta gazte hauek behantzako oso interesgarria izan daiteke, gure moduko enpresatan beraien lehenengo aukerak lantzea. Bestalde, gu bezalako enpresa batek eduki behar ditu oso edade desberdinetako aukerak, ideiak sortzen dira bai goi mailan, bai behe mailan, eta merkaturatzeko produktuetan beraien haize fresko hori oso garrantzitsua izan daiteke.